eta honetan daukagu espira bat, berriz ere, aril bat, kasu honetan badauzka 100 espira, bai? Erradioa ematen digute eta kasu honetan 4 zentimetrokoa da, eta esaten digute 45 angelukoa osatzen duela eremu magnetiko batekiko, demagun dela hau, bai? Olakoa, zuek ikusteko. Olako zerbait litzateke, eta esaten digutena da eremu magnetikoaren intentsitatea aldatzen dela denboran zehar, bai? Ez digute esaten angelua aldatzen denik, bai? Espira ez da mugitzen, baizik eta aldatzen dena da eremua. Orduan, fluxu magnetikoa aldatuko da hemen, eta fluxu magnetikoa aldatzen baldin bada, espira honetan, bobina honetan, korronte bat induzituko da, eta galdetzen digutena da zenbatekoa den indar elektroeragile hori, eta zein den korronte induzituaren noranzkoa. Nik hemen irudikatu dut modu honetan, bai? Hemen S litzateke eta B modu honetan, irudikatzeko niretzat errezago da horrela irudikatzea, bale? Orduan, zer gertatzen da? Diferentzial B terekiko dela 0,6 Tesla segundukoa. Faradairen legea erabiltzerakoan hemen daukagu indar elektroeragilea dela minus diferentzial phi denborarekiko. Diferentzial phi hau zin izango da, honen barruan zer dago? Minus N, espira kopurua, diferentzial B biderkadura S. Hau izango da, hau garatzen baldin badegu, izango dugu minus N, diferentzial B bider S, bider cos alfa. Orduan, diferentzial honetatik bai S eta bai cos alfa konstantiak direnez, atera ditzakegu, eta gelditzen zaigu epsilon berdin minus N bider S, bider cos alfa, bider diferentzial B terekiko. Nola aldatzen da B denboran zehar? Esaten digute handiagotzen ari dela. Orduan, balio hau positiboa izango da, hau da 0,6 Tesla segunduko hau da plus 0,6 Tesla segundukoa, ez da minus. Beraz, hemen ezagutzen ditugun balioak ordezkatzen baldin baditu, izango genuke N direla 100 espira, gero hemen azalera, bai, pi errekarratu, bider cos 45, bider 0,6 Tesla segunduko. Honek ematen digu minus 0,21 volt. Beraz, indar elektroeragilea negatiboa denez, esan nahi du guk hemen S hartzeko erabili dugun honen kontrakoa dela, bale? Beraz, sortuko litzatekeen intentsitatea litzateke horrela. Nere bobinarekin nik horrela hartu dut, bai? Orduan, horrela, bai? Orduan, zer esan nahi du? Indar elektroeragilea negatibo izateak esan nahi du hemen induzitzen den korronteak horrela egingo duela. Berez logikoa da, zeren Lenzen legearen arabera, induzitzen den korronteak egiten dion kontra fluxu aldaketari. Eta fluxu aldaketa hemen handiagotzen ari da. Orduan, zer egin behar du? Kontran. Orduan, horrela. Beraz, induzitzen den korronteak hemendik alde honetatik ikusita egingo luke erlojuaren orratzen alde. Bai? Hori hemen ikusten dugu indar elektroeragilea negatiboa delako. Bale? Eta hemen daukazue, I noranzkoa, iren noranzkoa izango da S-ren kontrakoa da. Beraz, horrelakoa, bai? Esan deguna. Hemendik ikusita erlojuaren orratzen alde. Eta hau da dana, edozin zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!